Gaur programan Bask egingo dugu, bai. Ondo entzun duzue, Bask. Eta Bask ez da errezetaren izena, baizik eta ondo pasatzea da. Eta horretara dator gaur gure gonbidatua. Xabi Aburuzaga izango da gaur gurekin, bere azken lana aurkezten. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Xabi Aburuzaga. Ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko. Placer bat, berriro hemen. Nirea. Bueno, aurrekoan kosinan ondo ibili ginean, gaur reala izango da, ez da? Bueno, alde egin dugu naz. Seguro, bai, seguro. Bask, ze hona, ez da? Diska berriak intzatoz? Bai, zazpigarrena. Zer nahi duzan Bask, zehazki? Bueno, Bask da, lehenengo bote prontoan, jasotzen duguna da euskal musika, ez da? Euskal Herriko musika, eta gero ere ingeleraz du Bask esan nahi du gozatzea. Hasi nintzen euskarazko izenburu bat topatzen, eta ez nuen topatu, eta nonbait ingeleran topatu nuen hitz borobila. Ona, ikusi zu esan dizuete ondo pasako deula, eta Bask, COB, goxatu gainea. Bueno, eta trikita guzti, etorri zea, ze? Bai, gaurkon bai. Zose joko zu hemen? Bai, nahi baduzue, gero zose joko dut. Seguro, bueno, gu nahi dugu gu irrikitan gaude, zuen zuteko, eta ere bai, lupioi prestatzeko. Bueno, lupila ingo dugu, mojo berde, rojo gorri, eta piperra dehar batekin. Adi lagunak, kiston errezeta, eta gonbidatua paregaria. Bueno, lagunak eta Xabi, garatuko izuet pausuz pausu, nondik noabiliko gehan, gaurko errezeta hobiteko garaian. Beitu lupilla erra, Fresko-freskua, begila dizdiratzu, eta bertako arraia. Ingo deuna da, hau, baino kanaria ikutu batekin. Vale? Kanaria ikutua nola emango jau? Mojo gorri eta berdiakin. Mojo berdiai normalian martorria sartze zaio, silantroa. Guk gaur, arginen otaran ikutuakin ingo deuna da perexila sartu, xibuleta sartu eta baratzuria. Hori majatuko deu, birrinduko deu, eta bestalde ingo deu, hemen mojo gorria, hemen dakau txipotlea, hemen dakau baratzuria, eta gerexi tomate hauek lapikuan sukaldatu ingoitugu. Behin sukaldatuta daudenean, gero bai baratzuri eta txiplotearekin nahastuko deu, birrindu, eta gero zeingo deu, lupilla, bi lomokateako izkilou, eta jarriko dugu lapiko handi baten azala beraka, azala kurruskari gelditzeko, eta batei jarriko jo gorria eta bestiei berdia. Tapa jarri eta horringoa, vaporian. Eta izango da gaurko plateran oinarria, baino oe polit bat ingo jo, piperra da ehar bat. Hemen dakau piper gorria, horilla, hemen italianua berdia, hor dazkau hiru tipulatxa, goxatuko ditugu ondo, gero geresi tomatek bertara botako ditugu pusketetan inda, botako dugu oliba beltzak, eta albaka bukaeran jein da honian freskotasuna emateko eta usaini harra. Eta hau esan da lanian jarriko gea. Eta lanian jartzeko, behitu. Adibes, ni bi piperra hauek zurituko ditut, azalak enduko jau txukun ibiltzeko, eta igual haure bai, eta zuk tipulatxakin. Tipulatxa ingo jouna da, txortena eta sustarrak endu, eta lehendabiziko gerutzak entze jo, eta gero txikitu iten dugu. Goxatzeko. Ez da txiki-txikin behar, Julian egiten badeure, ondo. Ados? Biata zaitu, gero trikiti xantzu nahi dugu, Bueno, hau ez urituko ditut, eta martxan jarriko gea. Bueno, kontatu, diska berri hontan. Zer topatuko? Bestetan topatu ez dugun zerbait topatuko dugu? Bueno, pentsate kantu berrik izango diala. Hori da, 13 kantu, guztiak berriak, nire komposizioak, 2 urte eman ditut hori guztiak komposatzen eta ekoizten. Eta berrikuntza bezala, igual, disko honetan, ez dugu erabili bateria, perkusio asko erabili dugu, eskuko perkusioak eta pandero karratuak, bodranak, koiarak eta holako tankerako instrumentuak. Azkenean, etnikotasun handia ematen diotena, eta nik uste du gure estiloari dela folk musika, ez trikitisarekin, baino ez musikaz de raiz, ez da deitzen diren musika
hoiei oso ondo atorkie eta hortik bideratu dut. Bai, entzun detela eta ikusi ere bai, ezta? Hor, badakazu ja txintxilik hauta lehendabiziko singeletako bat. Bai. Eta ere bai ikusi, eta hor, adar batekin eta dana, eta albokakin, eta, Eta gero Kalakaneko lagunak ere hartu dute, lagunek ere hartu dute parte, gonbidatu berezi batzuk ere uki ditugu Galiziatik, zeratik, Brasiletik ere bai, Taiz Morel, Xavier Díaz, Galiziatik eta Las Albufeiras de Salitre, bueno, lagun asko, eta gero Euskal Herrikoak ere bai, adibidez, Xavier Severio, Handia, Bibolin Jolea, Los Cuartet, Oskorri, hor beti nire disko guztietan agertzen dana, eta egia esan, oso posik emaitzarekin, eta bueno, jasotzen ari garen feedbackarekin ere oso gustora. Egia esan, bai, bueno, beti trikitisa entzun dugu, herriko plazetan, herriko, bueno, kale kantoian, bestia, eta betiko kantak entzuten, baina zeharra dan trikitisei, emate jozun xarmaz, ez dakit, gitarra batekin hainbeste kantu desberdin jotzen dian bezala, hemen ematezun trikitisakin, ez dakit, askotan berdinak entzute ditugu, ez da? Bai. Baina bai dakala, eske, nahi aina alda jo, eta kizun soinu pila bat aldiala egin, ez da? Sukaldean bezala, ez? Osea, kolore asko daude eta nastea, ez? Nire beti oinarritzat bezala gustatu iten zait Euskal Herriko doinutik abiatzea, hau da, fandango bat egingo dugu, fandangoa egingo dugu. Edo espata dantza bat egingo dugu, ez? Euskal Herriko doinua, eta gero hori atondu, hori jantzi musikariekin eta barrekin, ez? Eta gero, beste leku batera, ez? Eraman, eta hori gustatzen zait, ez? Tradizioa eta modernitatea uztartzea musikaren bidez. Lortu dezu, zorionak eta guda honen goxatzen, hemen. Bizkarta trikitilari handi honekin. Eskerrik asko, Xabi. Zuei. Bueno, eta nola definituko zendun zure diskau? Bueno, koloritsua, baikorra, indartsua, erroetatik abiatzen dana, tradiziotik abiatzen dana, eta gero beste leku batera, ez? Doana, 2025aren amaieran kaleratutakoa, eta da gaur egungoa. Zan edot, instrumentu tradizionalak erabilita, baino zenuen nahi ere zarre ukitu hori izatea, baizik eta modernoa izatea, eta hortarako ere teknologia erabili dugu, masterina ere Berlinen egin dugu, soinu potente bat izateko, eta hor nire banda osoaren laguntza importantea izan da, ez? Musikoetatik hasita, eta gero soinu teknikariak, gero bideoklipan, argazkilariak, hau azkenean... Zenba lagun zaudete azkenean, diskat ikusten da, zu zaude hor aurpegila ematen, baina zenba jende da hor atzia. Azkenean bota izu 20 pertsona, ez? 20 pertsona. Hartzen dugula parte, ez? Gonbidatuak, musikariak, argazkilariak, bideogileak, bai, familia bat desala, ez? Ordu asko konpartitzen ditugu eta bueno, oso ondo moldatzen gara eta oso posik nago, ez? Eta nik uste dut hor... Eta Xabi, hor gauza berria topatzen ibilizea, eta zein da topatu dituzun gauza berriak hor aurketuko ditugunak? Nik uste komposizio berak, ez? Azkenean, bueno, badago kantu bat Afrikandango, ez? Afrikako fandango bat, ez? Euskal Herriko fandango batetik abiatuta. Eta, bueno, moldaketak egiten hasi, eta konturatu nintzen, Afrikako jenbeak eta danborrak eta oso ondo gelditzen zirela, eta esan dut, zergatik ez, konplexu barik, fandango bat Afrikara eraman, edo gero, porru samba, ez, ematen dut txiste bat dela, porru salda bat, baina samba ikutu batekin, ez, baina eta hortarako, ditu baten gana jo nuen, Taiz Morel, Brasilgo abeslaria eta jotzailea, gitarra jotzen du, perkusia jotzen ditu, eta beraren gana jo, eta, bueno, nire Zamudioko estudioan, nire porru salda bat zana, porru samba bilakatu genuen, ez. Orduan, bueno, esperimentazioa eta ikasketa prozesu ikaragarria izan da. Baina zuri, okurritzen zaizkizu hau denak, zuzea hor kantuak lehendabiziko oinarria gartzen diona, dena... Bai, eta dana idatzi egiten dut nire instrumentuentzako eta gero beste musikarientzako ere bai, ez? Gero egia da, nire bandako kideek ere garrantzi handia eta pisu handia daukate proiektu honetan. Batez be, nirekin produzioan egon direla bai Ruben Isasi eta Eris Perez, nire bandako musikariak direnak, baina gero ere Jon Cañaveras basuan, Aitor Uribarri perkusioetan, Inigo Bera ere, Inigo Lazabal ere txalapartetan, txalaparta ere behitu lehen ere, komentatzen zenidan, berrikuntza dago, txalaparta asko dago diskonetan. Nahi nuen ere bask soinu hori adieraztea, Euskal Herriko esentzia eta marka, gero aldendu iten gara batzuetan musikalean, Brasilera eta holan, baino txalaparta dago oinarri bat eukita hor, exactamente, hori izan da asmoa. Eta jendeai eleari ezin nahi duzun mesua zein da, zehazki? Bueno,
Ondo pasatzia garbi dago, Bai, goxatzia, hori bat, bihotzez baina gero egindakoa. Bai. bialtzen dezuen mesutxoen bate, bai, Bai, bihotzez egindako lan bat izan da, izan dira 2 urte, eta 2 urte luze, eta, bueno, ez da izan hilabete batean ikustutako disko bat, baizik eta, bakizu, hemen sukaldean bezala lehengo, baserrian eta zelan egiten ziren. Zubasuan indaz, zubasuan indaz. Hori da, eta bai, bihotzez egindako disko bat, kariño handiz fase guztietan egin dugu lan, eta pasioarekin. Eta nik uste dut hori ez dudala galdu lehenengo diskotik onarte. Eta pasio hori nun gozatzezu gehiago. Hasieran, iten, gero jendiakin moldatzen, gero ja grabatzea jute zean ian, hor pasu desberdina daude, ez da? Danetan, Zukalden bezala, ez da? Aurrena produktuan bila jun behar da, gero gixatu behar da, gero puntu eman behar zaio. Bai. Danetan gozatu eta sufridu. Baina egongo da baten gehiago gustatzen zaizuna, ez da? Niri sortzea gustatzen. Sortzea gustatzen zaizu. Kantu berri batekin natorrenean estudiora eta musikariei erakusten diedanean eta ostra, ze polita edo kontra, edo ez dugu ikusten, edo bueno, hor gure eztabaidak ere izaten ditugu, ez? Baina bueno, nahiko demokratikoa gara taldean, baina bueno, zalantzaren bat egonez gero, beti Sebe Agurruzagaren proiektua denez, Sebe Agurruzagak agintzen du hortan bere. Bai, hori ondo da, neire esate obradorea joten ez, boin pastela, bingo jau turrai, bingo jau gola, bingo jau beste... Ja, Joseba da, beste Joseba da batekin bazetorrek, baina gero, goxatzen jun, probatu, dastatu, eta jendia... animatu inbiarren zu, ez da? Goxatu arazi eta murgildu arazi bertan proiektuan, ez da? Eta gero balan asko egin, eurekare zuentzako dauz lanean, eta eurek ikusi behar dute zure partetik ez, implikazioa, pasioa, eta nik uste dut hori ikusten dutela, eta euren ekarpena itzela da, benetan esaten dudala oso eskertuta nagolan ere banda osoari. Zenbat denbora kostatu zaizu hau dena martxan jartzia? Bai, hori. Horiek mostu baina bazu. Bai, hori galetu behar dut. Baina bazu, erditikan mostu, nahazu labana txikiakin, Bai. Horrela jarri, eta Juliana, horretik atzean jo, horrela xe. Bale, goxatzen jartzeko men piperrekin batea. Zenbat denbora kostatzen zaizu golako histori bat hasi eta bukatu arte? Bai, kasu honetan izan dira 2 urte, 2 urte pasatxo. Lehenengo midiakin, gezurretako instrumentuekin konposatu egiten ditut, egiten ditut pistak, imaginatu bibolin bat imaginatzen dudala, eta gezurreko instrumentu batekin bibolin bat idazten dut. Gero, joaten ez, bibolin jole baten gana, eta gero ondo grabatu egiten dugu, ez? Eta, baina, kasu honetan, ordenagailutik jarraian joaten ginen estudiora, eta kasu honetan, disko honetan, hilabete batzuk eman ditugu bandarekin ensaiatzen. Eta horrek beste ikutu bat ematen dio. Ze hor ikusten dituzu... Errealitatea ikusten zu hor, Exactamente, eta katxak, igual ordenagailuarekin gauza bat oso polita eta oso erraz gelditzen da, baina gero benetazko instrumentuarekin arazoak ematen ditu, tesituraren aldetik edo dana dalakoa, ez? Eta orduan, hor beti gero joaten naiz profesionalen gana. Bai musikan eta bai letrak egiteko garaian, ez? Letretan diskoan garrantzi handia izan dute bai Sabi Paia, bertsolariak, Iñaki Horrekoetxea, nire disko guztietan beti letraren bat egiten duna. Orduan hori bai, nik letrak ez ditut idea. Beste guztia bai, baina letrak ez. Letrak nahiko eskazak egite ditut, eta esatu nahiago dute profesionalen gana jo. Hori da, bakoitzak ere jakin behar du, zer egiten duen ondo eta zer ez. Eta eta goxatu ere bai, eta azkenian dana ezin dela danea iritsi, ez da? Eta hauekin gainera konfidantza handia daukat, eta gaia aipatzen diet, edo nik hau hemen hau sentitzen dut, edo azken aldian, inkluso letra idatzi egiten dut ere bai. Eta aurrera eta atzea asko egiten dezue, asko maneatzen dituzu, aurrena hau geho bestia. Letrakin ez, hauek oso onak dira, eta beti gauza zoragarriak egite dituzte, Musikarekin bai ordea, musikarekin bai oso exigentea naz, nire buruarekin... Tikizmiki jartzea hor, eta gustatzen zaizu ondo lotu arte, eta hori zitin bertzaizu. Gero txian lasei itzeitezu, nun motibatzea, nun jartzea? Ondo sartu bertzaizu belarretikan, ozein da... Niraz, baina, zentzu hartan naiz aputxo bat obsesibo, ez? Zozet sortzen ari naizenean, urrengo egunean kaskoetan eramaten dut, joaten naiz igual kirola itera, edo paseo bat emoten edo, ez dakize, eta hor noa atzoko ekoizpena entzuten, bueltak emoten, apunteak hartzen, hau ze gustatzen. Eta nun inspiratzen zea gehiena? Kirola iten, pasiatzen, edo ja mendira ibeira, edo... Danetan, danetan. Batzutan historio bat, edo gertaera bat gertatzen danean apunte bat hartu, eta hori izaten da kantua egiteko aitzakia, edo gertaera bat, kasu honetan, disko honetan ere
Palestina azken 2 urtetan hor oso presente egon da, eta Palestinaren inguruan bi kantu daude, bata betiko bihotzean, Zabi Paiaren letra dekona, eta gero badago kantu bat dela doinu bat bakerako, instrumentala, ez? Eta hor bertan, gaur egun ikusten, atera zen zelan gazan bomba batzuk bota zituzten, da urrengo berrian Ukrainiari buruz ere ez dakizen bat hildako, eta oso gorpuz txarra gelditu zitzaidan, telebista amata eta pianoan jesarri nintzen, eta kantuaren lehenengo zatia ia gordinik atera zen. Eta orduan telefonakin grabatu, eta hor utzi nuen, eta esan nuen, hemen zehose dago. Hori bertsola jakitegoen bezala, hola papateko ateratzen zaizunean, da azkenean hor barrutik ateratzen zaizun horiek, azkenean izaten dira honenak, ez da? Bai, hori da, bihotzetik ateratakoak, ez dakit. Egiazko gauza bat, ez? Eta hori nik uste dut entzun egiten dela. Bueno, Xabier, hemen itzein da itzein, geina eman, eta betu, piperra da, martxan jarri deu. Honek emango gu denbora gehienak, gero arraia garbituko deu, ingo deu mojo berde eta gorrilla, eta gainontzeko gauzak bai. Baina jungo geha, Gailur tabernara, eta bertan ikasiko deu undoko errezeteiten, eta segituan gaude bueltan. Kaixo, Jon naiz, ongi etorri Gailur tabernara, sartu nerekin eta ikusiko dute nola egiten dugu lan. Gailur taberna duela 3 urte irekin nun, nire neskarekin, eta Gailur taberna errenterian dago, Maria de Lezo 12 kalean. Ni Bartzelonan lan egin dut, Donostian, Hondarribian, eta nire idea hori zen nire taberna egitea, nire ideiak egitea, dastaketak egitea batzutan, horrein egin dut dastaketa menutxo bat, gero karta batzu dazkagu, kartaz kanpo, enkarguak ebai dazkagu, horregatik, hori zen nire ideia. Eta momentuz ondo dijoa, Gailur taberna niretzako da pixkan nahasketa. Da taberna bat, baina bai jatetxe txiki bat. Gu karta dakago ontaluta, razioa, pintxoak, ogitartekoak, hamburguesak eta gero plater bereziak. Kroketak dira gure pintxo izarra. Oain egin ditut 11 zapore desberdin, gehien ateratzen dena urdai azpiko kroketa da, eta gero egin dugu bai olagarro kroketa, txipi kroketa, dezatik. Eta gero platera, aldatzen juten naiz, noiz benka, eta niretzako, esateko, olagarroa. Hemen, olagarro hanka, parmentier batekin, eta piper hauts maonesa batekin. Eta gero bai dakagu kartaz kanpo, asko ateratzen dena, arraizopa. Hemen egiten dugu dana. Gure proiektua presentatu ondoren, horren errezeta bat egingo dugu. Gaur egingo dugun errezeta, olagarro arroza da. Hasteko, olagarroa sartaginan buelta ematen diogu, su handiarekin. Ni olagarroa hemen sartu nun nire neskaren familia Galizia radia, eta ni iduritu zitzaidan idea oso ona hemen sartzeko, gure tabernan. Arrakasta ugari uki du errezeta hau, hasi ginen lehenengo udan ateratzen, eta oso goxua dagoela esan digute, orduan primeran guretzako. Gero, tipula moztuta, piper berdea moztuta, pixkat potxatu behar da. Gero, amaitzerakoan, tomate txikituta. Gero, ardo txurilla, evaporatzeako alkohola garrantziotsuena da. Gero, fumeta amaitzerako botatzen diogu, azafraia eta amaitzeko arroza. Gatza beti, amaieran bota bazaio, hainbeste gatzaduna egokitzeko. Eta 12-14 minututan prest dago. Urte osoan zehar, dakagu olagarro hanka eta arroza ebai. Arroza hau, enkarguz egiten dugu, 24-48 ordukin enkargatu behar da, telefonoz edo Instagramez, eta nik momentu batean prestatzen diet, 2-3 lau, depende zenba pertsona dien, egiten dugu. Gero arroza 2-3 minutu erreposatu inbar da. Gero maionesa bat jartzen diot, piper hauts maionesa da, puntitxo batzuk jartzen diogu olagarro hankari arroza gainean, gero olio pixka bat, eta listo. Joseba, hemen dakazu hemen egindako olagarro arroza, probatu nahi badezu, bakizun nun gauden Gailur tabernan, errenterian, ondo izan. Aupa, Jon!
Eta gora indegena arroza, olagarruakin, ze ona, Ai, ama. Itxura erra, a ber, denbo bateatzen deun da errente jaldea jutegian. Besarka da handi bat, eta hemen jarraituko du gurian. Hemen naiz da piperrak eta tipulatxa goxatzen, guain gatza tanto gautako jot, eta ingo detena denik liupila garbitzen jungo naiz, bilomo gateako izkilot, garbitu baino, bilomo txokatea. Eta beste alde, inberdeuna da, mojo gorrilla eta berdia. Hauek, tomate nik jarriko ditu lapiko baten martxan, eta gero gordinikan itea, Gordinikan birrintzia dana, horrega bota, zeatik anola sustantzia eukitzeko. Hemendikan biharko ditut. Lau ale alde batako eta beste lau besteako. Orduan 8 ale artea, zuritu, eta gero laukitxo eta moztu, baina ez da busketa hondik animber. Eta ni esan deten bezala, ja tomatekin martxan jarriko ditut, eta lupila garbitzen jarriko naiz. Bueno, aurkezpen kontzertua. Bai. Badakit, inuxente egunean nintzen dula abenduan, ez da? Abenduak ojeta sortean. Jendia sinistu zizun inbertzen dula, ez da? Etorri ziren, fidelak dira. Gazteizen? Bai, Gazteizen. Bakite egunduko izan zala, dantzarik eda histori eta jende mordo bat eta, Oso berezia Gazteizen eta Mendizorrotzan, ez? Azkenean hor ikusle bezala 1000 alditan, ez? Egon naiz, folk kontzertuak ikusten, jazza ikusten, nire izarrak horre gertu izan ditut, eta orain niri tokatzea ez, holtzan gainean jotzea, ederra. Gero gehiago, Aitxina Folk jaialdiaren barruan. Aitxina Folk da jaialdi solidarioa. Ataxia telangiktazia gaitza arraroaren alde, hor ateratzen diren dirutxu guztiak, hortara bideratzen dira. Orduan, karo, disko aurkeztu, gauza solidarioa, Mendizorrotzan, gonbidatu askorekin, trikitilariak, bibolin joleak, perkusionistak, nire bandarekin, eta feten handiekin ere holtza konpartitzen. Orduan, netzako da olako egun berezi bat, nire karreran... Benetako bask bat, ez da? Oida, bask eguna total. Bai, gozatu genuen, eta bueno, bakizu, lehen kontzertua ez da izaten munduko onena, azikeran urduri zauden... Aurrenengoa izatea, findu inmerdia gauzak igual, zuzenekoa. Exactamente, eta gero hori, ez zaude ohituta, eta, bueno... Baina, bueno, plaza izona da, ez da? Bai, eta gunaiko arpegi gogorra daukagu, eta, bueno, holtza gainean, pizkata handitu iten gara, onerako esaten duzen hori da. Eta posik emaitzarekin, bai. Disko aurkeztu zenun, bertako 13 kantuak bota, eta hor gelditu zen, o aurreko kantuen bat jendek eskatuko zizune, bai? Bai. Gertatu zen hor? Azikeran egin dituen 7-8 bat. Bai. Dana jarraian. Vale. Danak berriak. Gelditu gabe. Guztia berriak, hori da. Gelditu gabe, dantzariak ez dakizet, eta gero gonbidatu bereziak egon zirenez hoiek aurkeztu eta antxineko piezak jo, eurekin batera, eta gero, esaten duguna, amaiera borobil bat, orduan oso polita izan zen, bueno, mertxan ere salmenta pilo bat igerri egin zan, eta nik be kolaboratu nuen, esan nuen, bueno, gaur ateratzen dugun erdia, doaitza bat egingo dut, eta nik ere jaialdiaren alde egingo dut, ez? Eta orduan, bueno, jendea hurbildu egin zan, iaia agortu genituen, eraman genituen ale guztiak, eta oso polita, da netzako Aitxina Folk da etxea bezala, familia bezala. Eta gainera, kontzertuaren egunean ere, gaitxo hori duen umeekin zaude, badatoz kamerinora, kuku bat egiten, argazki bat ateratzen, eta azkenean, ematen diozu, ikusgarritasuna, olako gaitxo hoiei, eta zen olako bizia daukaten, ze komplikatua den, ze azkenean, ez doaz aurrera, atzera egiten dute, eta zelako zailtasunak daukaten aurrera egiteko, eta gure aletxoa jartzea horren alde ez deko presiorik. Bai, ondo gaudenak ez dakigu zer dan, hola egotia, ez da? Bai, ez dugu baloratzen. Bai, ez dugu baloratzen, bai. Horregatik eskerrik asko, haundi jaiz, Xabi, haundi jaiz. Nire txikitasunean, ez? Bai, karo, zure txikitasunean, txikitean neurriz, laskao txiki bezala. Hori da. Bihotz eta haundi ja. Hori zabeatu. Ondo. Bueno, eta, nipentzatet udaberria oparu etorriko ala, ibiliko zala, ez talde bat orain ari gara hori data berriak izten, atzerrira ere bideratuko dugu, aurrek urtea 2025 oso paroa izan da zentzu horretan, estatu batuetara joateko aukera izan dugu, egon gara Japonen ere bai. Ope, ze ona. Danimarkan, bueno, hainbat lekutan, bueno, trikitizak eta folk musikak ematen duen aukera bat da. Azkenean ez dugu aztu behar, azkenean esotikoak garela, olako zirkuituetan, euskeraz kantatzen dugu, doinu desberdinak, dantzariak, txalapartak, trikitizak, eurentzako oso erakargarria da. Eta, bueno, ilusio horregaz, jarraitzeko asmoarekin gaude urte honetan, eta espero dugu,
agenda betetzea eta Euskal Herrian asko jotzea eta nola ez ere Euskal Herritik kanpo ere. Bikain. Eta Euskal Herritik kanpo, noa gustatzen zaizu jotea, nungo esatzen dezuenen. Betu hemen Lupilla, Bai. Eta betu hemen golpetxo bat daka, golpetxo bat ekartzeu. Baitu. Olako dakanien honek garbitzi izatea. Garbitu, eta kendu, bai. Hor, ez dakit. Itxasontzia saltu indakuan, edo kaxan, edo hor jatu danian katiatuta, golpe bat hartu, eta golpe horiek garbitzia komen izatea. Bai, moztu eta kendu. Bai, kontu, aldezun txukundena jarri, bestela gero usai txarraketa etortzen dira hortikan, eta gero mate, arraiak gauzekan, ez, baina golpe horiek txukunduta, bai, zagarrak golpia dakanean bezala? Bai. Ba, berdin. Bueno, hemen ingoeten adanik azkenengo, bueno, hau holatxe utzikot, ezurtxe hauek igual. Bueno, baki ezurra askala eta gio txukun ibiliko geha jaten, bale? Ingoeten da, golpetxo hau gendu mendikan. Bueno, eta golpe honekin ni zentratu naiz, baina ez diazu erantzun, nun gustatzen zaizun, bueno, kanpoa jute zenean nun goxatzen dezun, ez dakit. Ez dakit asialden esan dezu, Ameriketan ebai, ez dakit oso desberdina, izango alde baten ibiltzia obestian, ez da, bere... Bai, era bat desberdina, baina, bueno, leku guztietan gozatu egiten dut, egia esan, Berdin zaite leku handia edo txikia, bitu, aukeran nahiago leku handiak. Bai, leku txikietan gertutasun asko dago, eta askotan horrek pizkat impacto egite dizu, atera horretik. Eta jende asko dagoenean askeago sentitzen naiz, ez dakiz zergatik, baina hola izaten da, eta ezaten badiazu ja Euskal Herrian jende gutxiekin, hor ere, nervioso jartzen zara, laguna, familia etorri da, eta kontrolatu ituzu nortzuk etorri diren, ez? Bale. Orduan, bueno, nik uste dut, antzokietan eta argiekin ez dituz horpegiak ikusten, eta horrek... Zure saltzan zaude, zure hotzan zaude... Sartzen zara zure munduan eta gozatu iten zu, baina bai, orokorrean, zuda solik, importanteana da, hori, musikariekin rolloena baldin badaukazu, egiten duzuna benetazkoa bada eta sinesten baduzu, hori defendatzea alik eta ondoen, eta zeusaren adierazi eta gozatu. Eta badago lekuen bat, igual ia urtero, nun bai jotzen dezula eta ikiarri gozatzen dezula, esatezu, penkatzira aurten arean ikua. Bai, bueno, badaude adibidez, leku batzuk adibidez, sondikan, beti ermitetan jotzen dugu. Eta hor beti, joan egiten ez, eta beti publiko berdina izaten da. Baina beti berdinak datoz, eta posik datoz, eta da olako leku zoragarri bat, ez hor egiten du triki pandero formatua, ez? Normalean, olakoak ez ditut egiten edo oso gutxitan ikaslekin eta bar, zeia orain ja banda batekin mugitzen naiz, kontzertuak egiteko, gitarra akustikoa, bajoa, txalapartariak, dantzariak, egiten dugu show pizkat eta ez, orduan olakoak geroz eta gutxiago egiten ditut, baina gustatzen zait lantzean behin olako ermitetan, ez trikita panderorekin bueltatzea eta pieza zarra jotzea, ez, edarra itotzen da. Zaten du ermitetan, elizetan, olakotutan, gainea akustika eta oso ona dala, ez da ondo zuten dala, ez da? Bai, benetan, oin dela gitxi, egon nintzen sopelako ermita batean inauten lorrietan entzuten, eta ikaragarria izan zen. Oso amplifikazio gutxirekin, ahotsa, gitarra, bilustasun hortan, eta gauean, nilun, oso polita izan zen, ez? Zarma berezi bat dauki, ez? Akustikaren aldetik, eta lekua, eta... Bai, oso polita da. Eta hori, holtza gainean, da kontzertuak ematen. Baina gero ere bai, irakasle lanetan ibiltzen zea. Bai. Bi egun astean ematen ditut klaseak nire estudioan, Zamudion, irakasleak direnak badatoz pizkatu hobetzera, edo, bueno, inguruko... Irakasle, pentsatu zera ondila dan, Xabi. Bueno. Ez ala. Onda. Eta, bertara sekuten diak, gehienak triketixa ikastea? Bai, hor triki bakarrik, bai. Gero nik nire gauzak ez, erakusten dizkiet, baina printzipioz horiek datoz pieza tradizionalak ikastera, liburu batekin, metodo batekin, eta, bueno, hor divertitu egiten naiz egia esan irakasten. Eta zure estudioan zaudenean, zelan mota tokatzen zaizu, danetikan, musikero danetikan etortzen zaizu, edo? Beitu, danetikan, estudioan batxuetan... Raperuak eta dana joten zaizkitzu? Nola? Raperuak eta dana. Estudiora, bueno, lantzean behin etorri dira, bai, inoiz egin dugu, baina, bueno, nire eguneko lanean batzutan, edo nire musikak ekoiztu egiten ditut, edo beste pertsona batentzat musika egin, edo iragarki bateako, edo filma labur baterako behar dugu musika eta sortu behar didazu, edo... Ikasi, beste egun batzuetan tokatu iten zait, fakturak egin, papelak, gestoria, bakizu zer den. Lankotuak, enpresaioen munduak. Autonomoren lana, ez? Eta horrek da gitxien gustatzen zaidan lana egia esan. Baina egin behar da, baina amorroa ematen du, ez? Estudio baten egotea, imaginatu hemen gaudela fakturak egiten da paperak eramaten, ez? Zukaldean inozu, digara
denbora eder bat ez musika sortzeko edo plater eder bat prestatzeko, hori gertatzen zain diri, baino egin behar da. Azkenean autonomoa naiz, proiektu txikia baino bakarkakoa, honetan sinisten dut, dana utzi nuen bere garaian musikatik bizi ahal izateko, eta afizioa, ofizioa bilakatu da. Bikain, horre esaten du batzutan, afizioa bilakatzean nian ofizio, lagaiten dula afizio izaten, baina ez da zure kasua, ez da? Ez. Ondino gustatu iten zait, eta zoriontxua nahi segunero lanera joaten da izenean. Ez importa 8 edo 12 ordu, ez? Beti bromaetan esaten dugu. Bueno, gaur zelan joan da eguna, ez? Gaur egun gara media jornada esaten dugu, ez? 12 ordutxu eta jamagoaz etxera, ez? Brometan esaten dugu. Baina, askotan, gozatzen nahi basea, 12 ordu laburrakoak egiten dira, 6 ordu eta den lekuan gozatzen baino, ez da? Total ados. Bueno, hemen behitu, mojua iteko, berdia, listo. Hemen gorria itekore, listo. Hau txiko dugu, pixka gehiago gozatzen. Gio ingo deuna da, behitu, hau, kenduko zure amendikan, zagorra gotako dugu. Hemen pare bat aprobetxatzeko daude. Venga, zea, lasai. Eta, ingo deuna da, beste reportai bat ikustea jungo gea. Zehazki jungo gea, orozko aino, Isa okindegira, eta beti kiston errezetak iztizkigu, eta gaurre ala izangoa. Opilen bat eharra, guazen ikastea. Eguerdion, familia, ze modu zaudete? Bueno, hemen nauzue berriro, aida naiz, Isa okindeikoa, eta gaurkoan errezeta berezi bat ekartzen dizuet. Osasuntzua, baina gozoa. Espelta bizkotzoa, kanela eta intxaurrekin. Nahi duzu errezeta ikusi? Torri nirekin. Bagaude prest, osagaiak ditugu prest ere, gure espelta bizkotzoa egiteko. Bizkotzo honi botako diegu intxaurrak, kanela eta sagar karamelizatua. Orduan, hasiko gara errezetarekin egiten dugun lehenengo gauza da bi azukre mota, baitzuria eta beltza, nahaztu arrautzarekin. Eta orduan jartzen dugu batidorean eta nahaztu behar da ondo, bale? Zergatik espelta, ez? Bizkotzo mota asko egiten ditugu eta aurkitzen ditugu salgai hortik, baina nahi genuen ere zerbait berezia egin garia, jan nahi ez duten bezero hoientzako, ez? Orduan erabaki genuen espeltarekin egitea zerbait, eta erabiltzen dugun espelta semi-integrala da eta ekologikoa. Orduan nik uste dute dela modu bat gozoa jateko, ez? Etxera eramateko gozo bat, denek jateko, baina zerbait osasuntzua jateko. Azukrea eta arrautzaia nahaztuta dugunean, botako diogu esnea, bale? Pizkanaka. Orain, kartan sartuta ditugu 4 bizkotzo inguru. Limoiarena, ja ezagutzen duzuena, hau espeltarena, brownia ere egiten dugu, azkenean bizkotzo mota bat da, eta gero beste bat egiten dugu txokolate zuri eta beltzarekin egindakoa, perlitak eta hori ere kriston arrakasta dauka gazteen artean. Lehen espelta madalenak egiten genituen eta errezeta berdina da. Gero erabaki genuen bizkotzoa egitea, gauza gehiago gehitzen eta kezkat ezberdina izateko, ez? Baina ja ez dakit, nire amak egiten zuen errezeta bat da, hasi que 20 urte inguru izango du. Esnea eta gero botako dugu olioa. Olio ona, aipatu behar dut, bale? Azkenean, osagai onak erabiltzen baditugu, produktua gero eta hobeagoa izango da. Venga, eta orain osagai lehorren txanda da, bale? Orduan, irina, bikarbonatoa eta gatza botako diogu. Pizkanaka ere. Hau guztia dugunean, ja, azkenengo pausua. Kanela, intxaurrak eta zagarra. Produktu osasuntzu baten bila geuden, orduan horregatik erabaki genuen fruitu lehorrak gehitzea, ez? Kasu honetan intxaurrak dira. Eta fruitu lehorrek batzutan egiten dutena da likidoak zurgatu. Orduan, batzutan geratzen da pizkat lehor. Horeka bilatzeko, erabaki genuen zagarra botatzea, zagarra karamelizatua. Eta oso kuriosoa da, ze gainera, ez dugu topatzen zagarra karamelizatzen dugunez, oso biguntzo geratzen da, eta desegiten da orean,
Orduan ez dugu zagarra berez topatzen, baina bai geratzen zaigu hori freskotasun hori ahoan eta puntu interesgarri iruditzen zait. Moldetan behin jarrita, botako diogu gainetik, azukrea pizkat, eta labera joango da. Zenbat denbora labean, 50 minutu inguru, bai egon behar da, kostatzen zaio pizkate egitea. Azkenean kantitatea da, orduan denbora beharko du. Nahi duzunarekin egin alduzu, eta nik uste dut ere, igual, urren garaian, botako diegu urre eta kalabaza, edo, baina beti, berriro ere, hemengo produktuak, bertako produktuak erabiltzen eta garaikoak. Ikusten dugunean dagoela ja eginda, ateratzen dugula betik, eta ja, apaintzea, ez? Orduan egingo dioguna da glasa bat, intzaur pizkat jarri, eta azkenengo tokea gure lorategiko loratxo bat jartzen diogu. Nik uste dut gozaltzeko oso aukera ona dela eramaten dituen osagai guzti hauen gatik, ez? Eta gainera, botatzen diogunez glasa hori jateko eta hola, asko zerrezagoa da. Bueno, familia, badugu eginda gaurko errezeta, espelta bizkotzarena, espero dut gustoko izatea. Eta besterik gabe, gu hemen geratzen gara Orozkoko obradorean, Laudion daukagu dendan, así que nahi duzunean etorri bizitan. Hurrengor arte! Ai, ama, Orozkon ze sorte dakazuen, haide aukitzia bertan, talako gauza goxok janalizatia, Benetan, Benetan. Bezarka handi bat aida, eta mila esker, jarraitu goxatzen da goxatu erazten. Nola ikustean jendiak maite dunean zerbait, Xabi bezala, jendiak fundamentuak inlan egin da goxatu eta goxatu erazita, ze sorte, inguruan gaudenak. Bueno, honekin jarraitzeko, hemen, piperra da baitu ja zeitxur hartun, ja hemen arrautza pregitu pare batekin jateko dago. Ingo duguna da, gehitu geresi tomatek, bale? Ingo dituzu erdibitu, Vale. Errexena errapatzeko nik ite dutena batzutan nola, pixkat gogorrena nola goian egotean, tak hortikan errexena izatea. Vale. Hortikan errapatu, moztu, erdibitu, eta bertara bota. Vale. Vale? Eta nik ingotena da, hau, epeltzen jarriet, eta inberetena mojo, berdia, berrendu, bagarri bota berrioten mengatza, eta olioa, eta bestiare bai, bertan sartu, tomate, txiplotea, eta txiplotia, nola esatea, nahaztu iten naiz, mingaina tragatu iten zeit, Ez da erresa. Eta geho batzu, ja. Bale, dana sartuko dugu hemen, eta baitare birrindu besteik ez dugu inber. Hau alde batetikan, eta geho bestian bilan ikua. Bueno, zenbat urte trikila jotzen? Bitu. Zauztarra patinetik egin bezala, o zauztarra surfia? Hori da. Bai, bitu. 11 urterekin hasi nintzen trikiarekin. 11 urte txokin. Hori da. Zazpirekin esku soinua jotzen nuen, konservatoriora apuntatu ninduten, gurasoketa, eta hasi nintzen solfeoa ikasten eta esku soinua, baina 11 urterekin trikiti zazagutu eta erabat maite mintu nintzen, eta gaur 47 urte ditut, eta gaur arte eta ez naz, ordutik separatu. Eta sepatuko ja, ez da? Ez dut uste? Ez dut uste. uste. Egia zan, zeharra dan, Bueno, nik solfeo beti, musikako irakaslek esaten zu, txapas ezautza aldezu, txapas haustarra, musikero txapas. Ez? Bueno, bea, hemen egontzan gurekin saioan ebai. Beitu. Eta, bea, trikitisa gotze gure bai, eta musikero bat. Ez dezina belarria bat abestian kontran eskan. Eta, Joseba, jarri zaite txeko dutxan da. Abestuta, entzun zaite pixkat da. Baina, entzuten nintzen da, baina gaizki. Bueno, baina bitu, beste doi batzuk. Batzu labana, batzuk eskua, batzu bakoitza beriak, ez da? Ai, ama. Bueno, eta trikitisan nola ikusten duzu, guantxe, nola da honoz? Jendiak zeiatze alda, jotze aldu, gaztek eta baldatoz trikitisak inda. Bai, nik oso osasuntzu ikusten dut, eta ikasle gehiago daude, musika eskolatan eta trikitisa eskolatan, eta batez be, ikusten dut ere diskografikoki ere urtero ale batzuk ateratzen direla urtero, ez? Eta gainera estilo desberdinak, ez? Musika modernoa, folka, erromeri taldeak eta martxan daudenak, eta nik uste dut hori oso seinale ona dela, ez? Eta batez be, gazte jotzen duten musika edo tresna hori erabiltzen badute, bizirik iraungo du, ez? Eta hori da bermea, ez? Etorkizunari begira.
Eta, zuk esango zenun ja zuzenien horrekin hasteko, o badao, lehen da bizio beto da solfeokin hasi, txirrik txarraka esatean bezala eta gero bertaraino heldu. Bueno, badaude ez dakit. instrumentu batzuk igual ez dianak onena hasieratik hasteko, o zuri... Nola uste zu? Bai, pertsonaren arabera, segun zein den helburua. Hau da, zure helburua baldin bada pieza batzuk jotzea instrumentu batekin, ez duzu esertan solfeoa eta hainbat ikasketa egin behar. Kontua da gero nahi bauzu musika egin, idatzi, sortu, ez dakiz zer, ikasten duzun guztia gero ondo etorreko zaizula, ez? Orduan, bueno, kasuistika zabala da. Baina pieza batzuk jotzeko, trikitizaren kasuan ez da beharrezkoa solfeoa ikastea. Hori da nire iritzia, Baldin badakizu hobe. Claro, beti lagunduko izu, ez da? Platerron bat prestatzeko italianoz hitz egiten baduzu, ondo, hor daukazu, baina ez duzu esertan behar, ez? Musikarekin olako zer gertatzen da trikearekin, ez? Eta trikearekin badago gauza oso bitxia, antzinean aurrez aurre irakasten zana, zukaldean bezala, ez? Ja, ni hemen, hor, hola ite eta hola ite. Kopiatu, ez? Hau hola nahiten da. Eta hori bizirik dirau, ez? Gaur egun, eta hori politze da. Eta trikitizak mantentzen du antzineko... Esentzi hori. Bai, holanda. Ni uste sukaldaritzan atzeko zerbait gertatzea, zerian sukaldaritza iten ikastea, eta batzutan esaten errezeta hori etzait ondo ateatzen da, zenbat aldizin dezu. Baiatu, eta? Behin inun da. Karo. Neira horren eguan etziteiten ondo atea, ez alda ala, Musikan berdin, zaiatu lortu iten da, ez? Bikai. Bueno, eta gero ikusien liburu bate bai ekarri dezula. Bai, aurrek urtean, bai, hori da 2024koa, nire hori, 25 urteko ibilbidea laburtzen duna, hor bertan diska guztietako piezak azaltzen dira. Eta, bueno, azikera batean pandemia garaian hasi nintzen idazten, printzipioz izango ziren bakarrik trikitilarientzako, baina gero instrumentu guztientzako egin nituen, eta gero bideoa ere bai, da bideo interaktibo bat, non QR baten bidez, liburua hor daukazula, agertzen naiz ni eta pieza astiro jotzen, Ze ona, hori ondo da, esan duen bezala, zu aurrez jartzezea, azaitugu ikusi, eta edozein instrumentutako balio du? Bai, lehenengo bakarrik trikirako, eta trikiak bakizu daukala zailtasuna zabaltzen eta izten bisonoroa dela, eta orduan horiek markatu egiten ditugu, ez? Marra batzuen bidez, baina gero esan nuen, eta gitarrista bate jo nahi baldin badu, edo bibolinista bate jo nahi baldin badu, eta orduan jarri dut solfeo gordinean eta zifratua. Orduan edozein musikari jo alizateko moduan daude idatzita. Eta egia zen, oso ondo funtzionatu zuen, eta ondino saltzen ari da, eta, bueno, hor dago. Eta hor dago idatzita, eta betirako. Betirako. Bikain. Hemen, behitu, Ze gauza gara, guain diotena da, zua, pixka jetxingo jot, azala eserretzeko, eta ingo duna da, itxi, eta bere vaporetan goxatzen jungoa. Goraino egiteko. Eta 3 minutu gehatzen zaizkio hemen saioa bukatzeko, eta irrikintan gaude, zure... Piezaren bat, jotea? Hombre. Diska berriko... Diska berriko zein topatuko... Bitu, joko duzuetu nahi Afrikandango, lehen aipatu dugun fandango hori. Bai. Claro, hemen ez dauzkagu danborrarik eta panderorik eta, baina, bueno, niri doinuak eskatzen zidan, ez? Sonoridade hori, afrikarra, baina berez fandango txu bat da. Eta... Ondo. Irrikitan, ekin ba. ¿Qué pasa, Xavi?
ama, Xabi. Artista gutzaiz, artista gutzaiz. Eskerrik asko. Iri, behitu hemen, Jope. Hoi orgaini jarriko deu, 8 behar bat indiou. Eta indeu, bai, zelako usaina, montxe Usain ederra, Ezin dugu partekatu Bai, hoi usaina, pena. Bueno, hemen txe, behitu. Alde batetikan bat. Eta, hemen txe, bestetik, bestia. Bueno, hemen txe dakau, gaurko errezeta, Euskal Herriko kolore gatea ditugu, Bai, benetan, Eta eskerrik asko, plazera handi bat dien bezatia. Eskerrik asko. Eta, bakizue, Bask. Gora.